hotza, negu gorrian gaudena elurrez estalita dago. Gabon, ontzi jauna. Gabon, begi handi. Gabon? Ontza, hain bakarrik zaudenez gero, zurekin jolastera etorri gara. Tira, zertan? Asmakizunetan. Ni hasiko naiz. Pipitaki, papataki. Nik baitakit gauza bat. Ez etzi jakin? Maindire bat, arizkoa ez. Guztia estaltzen du. Eta ura ez. Oso erraza da. Elurra? Oso azkarra zara. Orain? Zertan jolastuko gara? Zure adarretan jauzik arituko gara. Utziko aldiguzu. Bai, baina kontuz. Adar batzuki hartuta daude, eta erraz apurtuko zaizkit. Nik alde honetan egingo dut jauzi. Zuk berriz, bestean. Izartxo, nik jauzi luzea egingo dut. Ea zuk zenbat jauzi egiten dituzun bitartean. Nik lau jauzitxo egiten ditudan bitartean, zuk gutxiago egiten dituzu. Bai, luzeagoak direlako. Orain, nik bi jauzi egiten ditut, eta zu berriz bat bakarrik. Orain, nik 3 kolpe egiten ditut, 2 motzak eta bat luzeagoa. Ai, adar bat puskatu didazue. Egia, horra erori da. Hemendik ikusten dut. Ederretik libratu gara. Nik eta nire laguna, basoa bizi gara. Bazen behin, untxi txiki bat. Bere amatxorekin eta itatxorekin bizi zen. Haren etxea lurrazpian zegoen, eta han, haien oel astozkoak. Mainan ezin harrapatu, asko pentsatzen du, baina gehiago gu, kementsu eta laitu, ederki gaudegu. Azeriak janai gaitu, baina ezin harrapatu. Azeriak janai gaitu, baina ezin harrapatu. Bat eta bi eta lau, txominek arnea falta gau, txominek dauko dendea, sagan ustelez betea, sagan ustelak saldu bezanik dauko dago Andrea. Bat eta bi eta lau, txominek arnea falta gau, txominek dauko dendea, sagan ustelez betea, sagan ustelak saldu bezanik dauko dago Andrea. Kale egin duzu, ni naiz ematen, tori soka! Hau hotza, negu hasi da, eta dagoeneko animali asko lotan daudenez gero, oso gauza gutxi dago jateko. Negu beltza aurtengoa. Haize hotzak jotzen du, eta lurra izoztuta dago. Erabat gogortu. Ta!
hau muturrekoa. Hau nekea, zeo zer espadut jaten ezingo naiz ibili. Ahotxoiek, hau zoriona nirea. Ara, ergel horiek dira. Gaur arrapatuko ditut. Bai horixe, denak arrapatuko ditut. Asko daude. Gutxienez, ea zenbat daude. Orain, ni naiz ematen. Tori soka eta eragiozu, Katalin. Bat, bi, bat, bi, horrela ezin da. Ezin ditut zenbat mugitu egiten dira. Berriro hasiko naiz. Ai, hau nekea, atxeden hartu behar dut. Oso nekatuta nago, ai. Geldi daudela aprobetxatuko dut eta zenbatu egingo ditut. Katalin? Beltxiki? Txiki? Eta igela? Orain, harriko eskorrak zenbatuko ditut. Bat, bi, hiru eta lau. Laura karrapatzen baditut, nahiko janari izango dut egun askotarako. Katalin lehenengoa, txiki bigarrena, beltxiki hirugarrena, eta igela laugarrena. Hau bete kadartuko dudana! Zaratarik egin gabe hurbilduko naiz. Gozo bana emango diet eta hurbiltzen direnean zast! Harrapatu egingo ditut. Zertan ari zara azeria? Lurraren azpian eskurrak eta sustraiak daude. Zuk ez duzu sustrairik jaten? Zertarako nahi dituzu? Zuentzat, oparitu egin nahi dizkizuet. Zuen adiskidea izan nahi dut. Eskerrik asko, baina ekarri dugu amarretakoa. Oraintxe bertan ekin behar diogu jateari. Zuekin geral naiteke? Ez, zu ez zara gure adiskidea. Beti maltzurkeriak egiten ibiltzen zara. Indagizuet ez dizuedala ezer egingo. Gainera, ez naiz gose. Gaur ederki gozaldu dut, sabela bete eta daukat. Bada espada, arriban hartuko dugu. Eta asmo txarrak baldin badituzu, lau koskore egingo dizkizugu. Zer moduz guriketan jolasten bagara? Oso aspertuta nago, mendian ez dago inor. Ondo da, baina ez egin gaiztakeriarik, Ni izango naiz lo, eskuta zaitezte. Kuriketan, karaketan, altxatzen denak berak beteko. Laura karrapatuko ditut. Lehenengo bat, gero beste bat, eta azkenean laugarrena. Datozen lau egunetan, ederki jango dut. Beltxiki, begira ezazu hortik. Ea zeria datorren. Nik beste aldetik begiratuko dut. Beltxiki, txirula bat! Noren ote da? Utzi probatzen. Ez, nik aurkitu dut.
Bat gehi bat, bi. Lau izateko, bi falta zaizkit. Katalin, ez jo txirula. Azeriak aurkitu egingo gaitu. Ui, ez naiz konturatu. Ama! Bi gehi bi, lau. Ez aldiguzu esan gozaldu berria zarela? Bai, baina orain, bazkariaz pentsatzen ari naiz. Zuk pentsatu, txantxarik ez. Aska gaitzazu! Harrapatzen bazaitugu? Ez nauzue harrapatuko. Nik zuek harrapatu zaituztet eta jan egingo zaituztet. Lehena Katalin, bigarrena txiki, hirugarrena beltxiki, eta laugarrena igela. Gaiztoa lehena. Begira, zu jango zaitut lehena. Katalin bigarren, txiki hirugarren, eta igela laugarren. Katalin! Beltxiki! Txiki! Igela! Katalin! Zuek ez esan ezer, ahoa lotuko dizuet eta horrela ezin izango duzu ezer esan. Soinu hori, nork egin du? Txiribitua da, baina gure aurrena ote da. Entzun dezagun nondik datorren. Nork egin du soinu hori? Isil zaitezte! Nork jo du txilibitua? Nork jo du? Txiribituaren gatik izan ezpalitz, nondik atera duzu? Hontzaren zuaitzaren azpian aurkitu dut. Txirula gorde eta jotzen ikasi. Gordeko ez dut pa? Harengatik izan ez balitz, gureak egin zukeen. Nik banekien beharko zutela, eta lurrean utzi diet. Orain nahi badute, ikas dezakete jotzen. Nik txirula joko dut, zuek berriz, mailua.